Arrakasta handia, Amona. Denek esan didate gauza bera. Zenbakarriak eta zenbakaitzak. Asko, handia. Kaixo guztioi. Zer moduz? Ondo ari zarete? Gauzen kopuruak edota ezaugarriak adierazten ikasiko duzu. Begira, joan den astean, nire auzoan laguntza eskatu nuen auzoko elkartea txukuntzeko. Horrelakoetan, beti jende bera etortzen da. Baina lehengoan, arrakasta handia izan nuen. Jende asko etorri zen, eta lana berehala bukatu genuen. Azken aldian, zertan izan duzuzuk arrakasta handia. Ikusi bideoa. Amonak eta bilobak jarraitzaile asko dituzte. Arrakasta handia, Amona, oso handia. Aitor, lasaitu zaitez. Zer gertatu da? Gaur institutura joan naiz. Ados, eta? YouTubeko bideoak jende guztiak ikusi ditu. Gure bideoak? Bai. Hau da marka. Ikasgelan, kafetegian, etxerako bidean, denek esan didate gauza bera. Arrakasta handia izan dute Amonak eta bilobak. Ez arrakasta asko. Baina noiz erabiltzen da handia eta noiz asko? Izen guztiak ez dira berdinak. Batzuk zenbakarriak dira. Hau da zenbatu ahal dira. Beste batzuk zenbakaitzak dira. Hau da ezin dira zenbatu. Has gaitezen izen zenbakarriekin. Izen zenbakarriekin asko eta gutxi erabiltzen dira. Kantitatea edo kopurua neurtzen da. Zenbat galderari erantzunez. Adibidez, bideo asko ikusi ditut gaur goizean. Ikasle gutxi zegoen gaur ikasgelan. Izen zenbakaitzetan berriz, bi mota bereizi behar dira. Hau da, izenak zenbakaitzak dira, baina batzuk neurtu aldira, neurgarriak dira. Kasu horietan ere, asko edo gutxi erabiliko ditugu. Adibidez, egunero ur asko edatea gomendatzen dute. Gatz gutxi bota diozu arrainari. Beste izen zenbakaitz batzuk ezin dira neurtu, neurgaitzak dira. Intentsitatea neurtzen da, baina ez kantitatea. Ezin da esan adibidez, min bat, bi min, izen horiekin handia erabiltzen da. Adibidez, min handia hartu nuen lehengoan belaunean. Arrakasta handia izan dugu, Amona. Beraz, ez dira egokiak arrakasta asko, min asko edo hotz asko adibidez. Bestetik, izen abstraktu arruntetan, jokabidea desberdina da. Lotxa, beldurra, pazientzia, indarra, hitzekin handia erabiltzen da, baina gutxi erabiltzen da, ez txikia. Jokabide bikoitza dute izen hauek. Adibidez, lotxa handia. Pasa dut lehen, laguna aurkeztu didazunean. Lotxa gutxi behar da hori esateko. Osatu esaldiak asko edo handia jarriz. Bideo asko ikusi ditut gaur goizean. Egunero ur. Asko edatea gomendatzen dute. Lotxa handia pasa dut lehen laguna aurkeztu didazunean. Min handia hartu nuen lehengoan belaunean. Egin aukera egokia. Lotxa gutxi behar da hori esateko. Izen zenbakarriekin asko eta gutxi erabiltzen dira. Kantitatea edo kopurua neurtzen da.
Izen zenbakaitzak, neurgarriak eta neurgaitzak. Izen abstraktu arruntekin, jokabidea desberdina da. Jokabide bikoitza dute. Hurrengora arte!